aprobetxatuz, Euskal Herriak eta bereziki gure arrantzaleek Islandiarekin izandako harremana aztertuko duen kongresu eta ekitaldi batzuen berri ematera gatozkizue gaur. Aurten laren urte betetzen dira Islandian balearen eizan zebiltzan 32 Euskal Arrantzale eraitzituztela bertako biztanleek. Gertaera oso oso latza izan zala inondik inora eta nolabait idatzez saiakera hortan eta memoria oralean gelditu dala horren arrastoa eta horren adierazten dula nolabait, bueno, pues, gertaera latza izan zala eta seguraski, bueno, Islandiako jende askok ere pues, gogoz kontra edo bizi izan zuena. Ta, horregatik, laren urte pasa dira eta pixka bat hori aprobetxatuaz nahi dugu baliatu kongresu bat, bisita bat, eta ekitaldi kultural batzuk egiteko, batez ere euskaldunak eta islandiarren arteko harremanak zeitzuk izan dira nobetan zautzen. Baina, bueno, pasarteak balio digu baita ere gogorarazteko nolakoa izango tezan hori dara laren urteko bizitza gogor hori, bai gure arrantzarena, eta seguraski baita ere Islandiako jende haienak. Badakizu Etxepare Euskal Institutuak 34 unibertsitatekin duela hitzarmena munduan. Bueno, bi hoietatik, 34 hoietatik bitik abiatzen da ideia. Batez ere, Zenefo Basque Studiesetik, han Renotik, eta Santa Barbarako Kaliforniako Unibertsitatean dagoen Barandiaran katedratik. Eurak bereziki bi personetan gauzatzen da historia hau edo sorburua, Xabier Irujametzaga, ikerlaria eta Biola Biblio. Bi hauek hain zuzen urteak daramatzate islandiarrekin euskaldunek izan dituzten harremanak aztertzen ikuspuntu desberdinetatik, linguistiko, arkeologiko, historiko, eta orduan erabakitzen da Islandiako unibertsitatean arekin dituzten harremanak pixka bat baliatuz, nazioarteko kongresu bat egitea. Kongresuaren aitzakian Jon Laerdi delako jakintxu horrek kaleratu zuen testuare argitaratuko dugun 4 hizkuntzatan, lehenengo aldiz, hau da, islandieraz, noski, inglesez, espainolez eta euskaraz, eta bertan kontatzen da sarraski horren nondik norakoa zehatz-mehatz. Ogun, kongresuari dagokionez pozik gaude, esan beharko nuke oso harreman ona izan dugula dela Islandiako Unibertsitatearekin, dela Eusko Islandiar Elkartearekin, eta hau oso ondo eta oso errez antolatu dela, bertako ministro, kultura ministeritzaren parte hartzea eta diru laguntzare azpimarratu behar da Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesaz gain. Eta esan behar dut, kongresuaren ostean egingo den adiskidetze simboliko horretan, euskaldunen ondorengo den Xabier Irujametzaga alde batetik, eta bertako Islandiarren ondorengo den beste batek izena ondo beste eta oskatuko berazetan desango, adiskidetze hori estenifikatu egingo dutela, eta gero ordezkariak, bereziki aldun nagusiak, Garitano jaunak, eta Islandiako kultura ministroak, ze ministroa egongo da, han, plaka, han jarriko dugun plaka hori inauguratuko dute. Plaka 4 hizkuntzatan egongo da, noski, eta plaka horretan kontatuko da nola, egun horretan, euskaldunak eta islandiarrek urte hurren hori gogoratu duten, eta nolabait berradiskidetze ekintza bat egin duten. Bai? Orduan, hori da kontua, kontzertuare batu, nola ez, orekateekiz, beraiek hasten dute programazioa, eta beraiekin batera bertanko musikariak izenak eta hortxe dauzkazue, eta Salurin Concert Hallean izango da, ez da txantxetako aretoa. Egun politak eta harreman politia izango dela eta aukera berriak irikiko dizkigula Euskal Herria eta Islandia, eta bueno, Islandia orain egitan eredugarria delako guretzat, baita ere horrelako ekitaldi batetan parte hartzeko preste egotea hango gobernua, uste dut oso garrantzitsua dela. Asi que alde hortatik, oso ilusionatuta osotasunean antolatutako egitarauarekin eta bereziki eskertxu Etxepareari dalako guztia lideratzen eta atrakzionatzen eta beren lanik gabe etzan posible izango.